Kaiz guztioi bideo berri honetara, jarraitzen dugu egitura harmoniko simplearekin, eta bideo honetan ikusiko dugu denbora zelan sartzen den gure ekuazioan, definituko dugu zer den periodoa, frekuentzia eta baita ere abiadura angeluarra. Ideia da kontzeptu hauek ulertzea, lotzea realitate fisikoarekin eta ikusi zela landu dezakegu. Oso gainetik, lehenik eta bain ikusiko dugu zer den abiadura angeluarra, omega letra izkiarekin definitzen duguna. Abiadura angeluarra azkenan izango da, zenbateko abiadurarekin egituko den gure malgukia, gure pendulua, malguki horizontala, vertikala, gure sistema harmonikoa. Zenolako abiadura ingo duen, ez da abiadura izango, abiadura baita ere definitu daitekelako eta hurrengo bideotan ikusiko dugu, zer ikusia dauka abiadura angeluarrekin, baina ikusiko dugu. Bestetik periodoa izango da gorputza dagoen egoera batetik bira oso bat ematen duenean eta heltzen denean leku berdinera, egoera berdinera, zenbat denbora pasatu den. Eta hori izango da periodoa, zenbat denbora behar dugun periodo oso bat egiteko. Periodoa izango da hasierako puntura bueltatzea. Eta azkenik, frekuentzia, maiztasuna edo pultsazio izenarekin ezagutzen duguna, F eta ertzekin neurtzen dena, unitateak ertzak direla, honek esaten digu, segundu bakoitzeko zenbat bira ematen diren. Horrez nahi du, maiztasuna bat ertzetakoa bada, horrez nahi du, segundu batean, bira bat ematen duela. Imaginatu, bi ertz izango bazen, horrez nahi du, segundu batean, bi bira ematen duela. Baina joan gara ikusten eta baita ere haien artean zelan erlazionatzen diren. Azaltzeko abiadura angeluarra, goratzen dugu zein den gure egoera fisikoa, kasu honetan jarri dugu malguki horizontal bat, bere oreka posizioa hau da, ez baduzu ulertzen zer den oreka posizioa, elongazioa eta amplitudea, joan horreko bideora horretan saltzen dugulako. Oreka posizioa hau da, mugitzen dugu eta desplazatzen dugu distantzia hau, imaginatu esango dugu direla metro bat. Esango dugu, hau guztia dela metro bat. Beraz ja badakigu gure amplitudea balio duela bat metro. Orduan desplazatzen dugu metro bat, askatzen dugu eta hasiko da mugitzen metro plus bat, minus bat, plus bat, minus bat, plus bat, minus bat. Eta hau da ateratzen diogu argazki bat, hemetik dagoenean izan daiteke eskerrerantz egotea joaten edo eskuinerantz, zer ikusi garrantzi dauka, baina momentuz ez egu importa, beraz, lehenengo kontzeptua, hasierako desplazamendu izango da gure amplitudea, eta horrek baldintzatuko du nondik nora mugituko den gure kutxa. Zelan erlazionatzen dugun hau gure zirkunferentzia goniometrikoarekin. Lehenik eta behin omega honek adieraziko dugu zenbateko abiadurarekin edo askartasunarekin egiten duen. Horretarako, imaginatu, eta nik asmatzen dut, esaten dut, ariketa honetan omega balio duela bipi, omega izango dela bipi radian zati segundo. Azkenean, honek esaten duena da, segundu batean, gure gorputzak deskribatuko dela bipi radian, bere angeluaren edo fase honetan argumentuan, zelan ulertzen dau. Bipi radian egiten baditu segundu batean, hemen grafiko honetan jartzen dugula isa, segundu bat igaro denean, bat hemen jartzen dugunean, t, segundu bat igaro denean, bat bider bipi, honek zenbat balio du. Bat bider bipi, bipi. Eta sinu bipi balio du 0. Lortu dugu bira oso bat emotea. Beraz, jarriko genuke, hemen puntua. 0 segundu daukagunean, 0 bider bipi, 0, sinu 0, baitare, 0 balio du. Beraz, baitare jartzen dugu puntu hori, hemen. Jarraitzen baduzue jakiteko noiz dagoen pi honetan, noiz balio du pi barruko honek, hau da, ideia da, omega t noiz balio du pi, eta gu badakigu omega balio duela bi pi bider t, noiz izango da pi, paskatzen baduzue pi eta pi kanpora, t izango da bat zati bi. Hau da, segundu erdia igaro denean, bat zati bi bider bi pi emango digu pi, eta horrek nahi du hemen gaudela. Azkenean, bira hauek izango dira gure osilazioak. Beraz, kontzeptu goniometriko edo angeluena lotzen dugu gure egoera fisikoarekin eta gure deskribapen grafikoarekin. Beraz, esan duguna da, segundu erdia igaro denean, hau da, hemetik 0,5 segundu igaro direnean, nonengo gineteke hemen.
bai? Eta horrek esan nahi du, sinu pi balio du, hau 0 badau, baita ere 0, beraz, dauzkagu 3 puntu. Orain pentsatzen baduzue, pentsatu, noiz egongo garen hemen, pentsatu behar, hemen egoteko eta hemen egoteko. Zeintzuk izan behar diren teren balioak hemen egoteko eta hemen egoteko. Vale, puntu honetara heltzeko, pi zati bi balio behar du, hemen barrukoa, omega t, balio behar du pi zati bi. Omega, takigun ez dela bi pi, ariketak edo nik esan dudalako, orduan, t bat zati lau izan behar da, 0,25 segundu igaro denean, ona heldu gara. 0,25 segundu denean, ona heldu gara, zerraitik. Ona heltzen garenean, zenbat balio du sinua? Bat, ez da? Beraz, sinu omega t bat balio badu, baina biderkatzen badugu arekin, bat bider a. Beraz, hemen goian gaudenean, azkenean, hemen goian gaudenean, esan dezakegu plus a zonaldean gaudela. Hemen pean gaudenean, minus a. Eta hemen gaudenean, 0, eta 0, fijatzen mazarete, 0tik hasten gara. Plus a, atik, 0ra. Onaltzeko, iru pi zati bi izan behar da, argumentua edo fasea, iru pi zati bi izateko omega bi pi izan da, egiten duzu erradiketa, iru zati lau segundu. Eta horrelako irudi bat lortzen dugu, lotzen baditugu puntuak, hau bezalako zerbait izango genuke. Igidura sinusoidala egiten du, eta abiadura angeluarra bipi izan da. Zergatik egin dut guztia? Ze orain egin gut berdina, baina beste abiadura angeluar batekin, eta ikusiko duzue zelan aldatzen den gure grafikoa. Aldatzen badugu omega, eta orain bipi izan beharrean pi bada, prozesu berdina errepikatuz ikusiko genuke hemen bipi jarri beharrean pi jartzen dugula, eta orduan behar ditugun denborak leku bakoitzera heltzeko ezberdinak dira. Hau da, orain bipi angelu egiteko, hau da, bira oso bat emoteko, t bi beharko genituzke, lehen segundu bat behar genuenean, orain bi segundu beharko genuke, beraz hori markatuko dugu hemen, hau izango zen gure puntua. Heltzeko pira, hau egiteko, bira oso bat egiteko, bi segundu. Bira erdia egiteko, segundu bat markatuko genuke hemen. Eta orain, egiteko bira laurdena, beharko genuke segundu erdia. Hemen bira laurdena heltzeko, bere altuera maksimoa lortzeko, behar genuen 0,5 kasunetan, kasunetan beharko ditugu 0,5 segundu erdia. Eta bestea egiten mauzu baita ere, liatu naiz, hau egongo zen hemen goian, puntu urdina beti dagoelako goian, eta puntu berdea beti dago behean. Bai, esan dugu puntu urdina goian, puntu berdea koloreak hartu ditut hartzeagatik, Eta lotzen baditugu hauek, kasu honetan, ikusten duguna da, hau ona doala, saiatu gain sobeto egiten, hau ona, eta hau ona. Vale. Eta horiarekin egin duena da, nola periodikoa den, etengabe errepikatzen da prozedura berdina. Vale, fijatu bargarena da, beltzak periodo bat egiteko, hau da, hasierako posiziora heltzeko, horiak egin duela bi periodo, bi aldiz egin du, heldu da hasierara eta berriz beste periodo bat egin du. Gogoratu horia, lehen hasiera marraztu duguna, izan da omega berdin bipi radian zati segundu. Eta aldiz beltza izan dela omega berdin pi radian zati segundu. Beraz, zenbat eta omega handiago izan, azkarrago ematen dizkiogu birak. Eta gogoratu puntu hau dela hau. Puntu hau dela hasierako posizioa. Eta orduan, ona dator, ona, puntu hau da. Plusa, hau izango zen. Gero berriz ere bueltatzen da erdira, gero minusa, hau da. Birak emotea eta honek daukan posizioa berdina da. Honek azkenean angeluak ematen digu hemen, baina hau aldatzen denean, posizioa aldatuko da, sinuaren balioak aldatzen direlako. Beraz, ulertu behar duguna, eta ez pentsa hau guztia esan dugula hau ulerteko, ez. Hau guztia egin dut, zuek ikusteko zelan azten garen maneiatzen faseak, bai? Omega t izango da fasea, eta fasea nahi dugunean bipi izatea, horrelako kalkulak egin beharko ditugu. Zenbat eta omega handiago izan, orduan eta abiadura angeluarra izango da, birak azkarrago emango ditugu, denbora gutxiago beharko dugu distantzia berdina egiteko, bai? Denbora gutxiagorekin egiten dugu distantzia berdina, eta gainera, horrek azkenean, baita ere ziru ikusia dauka, gure kutsaren edo masaren abiadurarekin. Zenbat eta abiadura angeluarra handiago izan, azkarrago egingo ditu periodoak edo osilazioak gure gorputzak. Bigarren kontzeptua, periodoa. Periodoa da, guk hemetik hasten bagara, bai? Zenbat denbora behar dugun leku berdinera heltzeko. Osilazioetan izango zen, oreka posiziotik hasita, zenbat denbora behar dugun berriz ere oreka posizioera heltzeko, baina ez honen, baizik eta
bira oso bat ematen dugunean, bai? Ze zerotik birritan pasatzen gara, baina ez da berdina 0 hau eta 0 hau. Beraz, hori egiteko, periodoa segunduetan neurtzen da, eta erlazionatu nahi badugu abiadura angeluarrarekin goratu. Abiadura angeluarra da zenbat gradu egiten ditugun denboran, ezta? Orduan, abiadura normalen izaten da, omega izaten da, angeluak zati denbora. Vale? Imaginatu bira oso bat ematen dugula. Zenbat angelu deskribatu dugu? 2 pi radian, ezta? 2 pi radian egin ditugu. Eta bira oso bat ematu dugunean, zenbat denbora behar esan dugu? Periodoa delako definizioa. Bira osoa emateko denbora da periodoa. Beraz, honekin lortu dugu omega eta teren arteko erlazioa. Oso erabilgarria eta askotan erabiliko duguna. Omega izango da 2 pi zati t. Honek izaten diguna da, nik ezagutzen badut gure oszilazioaren periodoa, zenbat denbora behar duen hasierako posiziora berriz ere heltzeko, zuzenean jakin dezaket zein den bere abiadura angeluarra, eta bere abiadura angeluarra ezagutzen badut, hau da, zenbat angelu egiten dituen segundu bakoitzeko, baita ere jakingo dut zein den periodoa. Frekuentziari buruz esatea, frekuentzia maiztasuna edo pultsazioa deitzen dela, eta F eskiarekin adierazten dela, da periodoaren alderantzizkoa, hau da, periodoa zen zenbat segundu bira bat emoteko, eta hemen kontrakoa, segundu batean zenbat bira ematen ditugun. Beraz, unitatea izango da bira, zati, segundu. Baina hau dimensionala denez, eta ez noa saltzea zer dena dimensionala, hau da, ez da unitate bat, hau askotan ez da agertuko. Eta orduan, agertuko zaigun unitatea izango da bat zati segundu. Bat zati segundu da segundu ber minus bat. Eta hertz, hau guztia baliokideak dira. Bat zati segundu ber minus bat eta hertz baliokideak dira. Eta hori da, bira hitza askotan ez delako agertzen. Beraz, datu bat ematen digutenean, bat zati ese edo hertzetan jakingo dugu hitz egiten digutela frekuentziari buruz. Vale? Eta frekuentzia izango da periodoaren alderantzizkoa, eta, hemen erratu naizela, hau ez da omega, hau da t, bestela duke zentzurik izango, aurrekoan ikusi dugu omega zela 2 pi zati t, beraz, bat zati t denean, esan nahi du oneri, bai, bira bar diogula. Omega 2 pi zati t bada, bat zati t izango da, bai, omega zati 2 pi, emetik ona heltzea oso erraza da, azkenean da, hau ona ekartzea, bat geratzen zaigu goian, omega zati 2 pi, beraz, frekuentzia baitera erlazionatu dezakegu abiadura angeluarrarekin, erlazionatu dezakegu periodoarekin, beraz, oso argi izan behar duguna, omega, f eta t haien artean, bat ezagutzen dugunean, beste biak baita ere ezagutzen ditugula. Bai? Eta hori ulertu behar duguna. Honek adierazten dugula abiadura, honek adierazten dugula segundu batean zenbat ematen ditugun, eta honek esaten dugula bira oso bat emateko zenbat segundu behar ditugun.